Bueno, bardun, Jordanek boto bat, Jonasek beste bat, eta gainontzeko guztiek alazte. Bardun, ba, torri mesedez, jarri mentxe kanporatuen aukian. Eta, bueno, bakit talde honetan, bueno, konsellok eta iztiren dien, eta, bueno, ez duzutela ondo pasatzen bentat, talde honek, bueno, hori sufritzen dula. Eta, kasu honetan, bueno, izan duzea azkena sartzen. Bardun, agien horregatik izan du da, ez gehien? Bai, nik espero du. Bai, espero du. Ez da beste ritzain, baina espero du. Azkenekoa izan da sartuta, normala. Nez eta taldean ondo moldatu zaren, eta... Bai, bai, ondo moldatu gara, baina azkenen ez bali maugezu hola arrazoi beste dozuni bozkatzeko, ba... Gaitzakia azkena sartu da. Gero, probak ere hor daude, ze, bueno, Jonas ere izan duzen ordezko, eta bera, hor txin dago, eta demostratu duelako, ba, bueno, ba, tipo solaiako rata oso fuertia dela. Zagizu ere kasuan, ba, erakusteko aukerarik izan duzun, edo... Ez, bueno, ni sentitzen dut alde inbarretela, nire... aldeten guztie eman gabe. Osa, ez dutela... Osa, bauzutela, bauzu lan ikan hor barruan zeo zer demostratzeko, eta... Bai, bastante, baina. Orduan, amorrarekin zuaz etxera, ez? Nioka, horretarako probak irabazin behar eta hor demostrau, zeo besterik. Ja, bueno. Eta, bueno, ni jakitea oso guztela egon garela denak berakien, txegin dugu gainera. Oste tipa dela eta dakila mendekatzina, bos, men besteko dertia bat daukela. Ba, garbi dago, ba, mendekena intzinera, izan duzuen asamblearik errazen izango dela, ja urrengoan, zuen artean dago kontua. Ba, egizue, egoera hau edo saiesteko, irabazi, ez dago esterik, ados? Bueno, barron, oain alaznerek izan egarri zaude alazne, bai, eta pena ondia hor duen. Bueno, ba, emakumea alazai, aioko bada, eta, bueno, batzutan irabazten da, beste batzutan ez, eta bizi izan duzuna, bueno, bintzat horrekin gerau, eta kitu, bale? Baka, animo. Ba, minutu batzuk eta dituze, ba, bera urtzeko eta... Zitu gara eta egonen gara, bale? Pesatu karta gara atreta deputa gara egon da mia, bale? Bai, gaur ez da den duten ere, baina ez egin ningo eta zirak. Miguelin jo... Horretik ondo pentsen du, que perra!